Ezkerra nagusi izan da berriz ere estatuan, Akitanian eta Iparraldean. Nicolas Sarkozy UMP izan da galtzaile. Abstentzioa izan da nagusi, ia erdiak ez baitu bozik eman. Abstentzioari Marine Le Penen Fronte Nazionalek lorturiko bozen ehuneko hogeia erantzi behar zaio. Alderdi Sozialista, Europa Ekologi eta Alderdi Komunistak osatutako fronteak, Frantziako 23 eskualdetako konsiluaren presidentziak irabazi ditu. Hiru, eskuinaren esku geratu direlarik. Akitanian Ezkerreko Aliantza 58 aulki bereganatu ditu konsilu nagusian. UMPek 17, Moden inguruko Forz Akitanek 10, zentristek alegia. Alain Rousetek aise atxiki du konsiluko presidente kargua. Akitanian ez bezala departamentuan eta Ipar Euskal Herrian zentristek beren ohiko indarra erakutsi dute Jean Lassalle diputatu beharrezari esker. Atzokoan ere Euskal Lurralde Elkargo baten alde alzara galderari erantzuteko aukera izan zen. 6.700 hautesle gehiago bildu zuen galdeketak. Orotara 34.600 hautesle izan dira parte hartu dutenak. 27.000 aldekoak izan direlarik. Argiarako Mikel Azurmendi.